David! Apa, kaixo, Mikel. Zer moduz? Ostras, zerkia izia. Piperra, kontxok, tomatea, Bai, zemat bai. gauzak egin daitezken honekin, Garaiko produktua, Garaiko produktua, hori importante da, Beti. Zurekin itzein nahi dut, itzein goiago? Guazen. Boa, zeu saigo esua gotzen du honek. Bueno, David, haze nolako leku polita dakazu? Bai. Taupada. Noiz eta nola sortu zen taupada? Bueno, taupada irik izan azaroan. Ni nato hori ingenieritzetik, nire sozioa hander lokal zeukan leheno, hau mi. Proiektu batekin enbilen buruan, proiektu honekin aukeratu zidaten baskulinareko inkubadoran parte hartzeko. Baskulinarin bitartez ezagutu ginen, handeretani, abuztuan, eta ikusi genuen, bio genuen toki berdina, produktua lantzea, bertako ekoizleei importantzia ematea, brasa potentziatu, eta gero kontzeptu oso informala, ez nahi genuen, pixkat eskuakin partekatu eta jendia etxean bezala goteko lokal bat sortzea. Ze importantea den bertako produktuekin lan egitea, ezta? Eta batez ere, bertako ekoizleak azkenian dakate lan asko atzetik eta askotan ez da baloratzen. Ze motako janaria orduan eskaintzen duzue? Denetatik dakago bai hamburguesa batetik hasita, pasta platerak, entsaladak, bertako produktua zeneten bezala, baina dena oso forma informalean, ez? Gusi dut hor panpina bat guri begirari dela. Bile da bada, kroi izena duna, hasi ginen Instagramen pixka potentzaten lokala eta bar, eta ikusi genuen zerbait bar genula, zerbait berezia jendia gehiago erakartzeko. Eta bilatu genuen maskota bat. Eta saiatzen geha, dakaunean plater desberdinak, edo zerbait nobedaden badakaunean Instagramen, kroik aurkezten du. Eta badaki taupadak ere eslogan bat dakala, eta euskaraz gainera. Sukaldetik bihotzera. Sukaldetik bihotzera. Azkenean oso lotuta dago izenakin, ez taupadakin. Zer sentitzen duzun honea etortzen zarenean, ez? Niri gustatuko litzaidake alderantziz, bihotzetik sukaldera. Zerbait berezia prestatuko diazu gaur, David? Dakaugu pintxo bat, oso tri gutxiten ikusten da. Jankek ditute lobster bat langostakin, guiten du bogabante bentsio bat. Joango ga sukaldera erakutsi diazu. Venga, David. Egiten duguna da, briotxa erditikan iriki, eta barnean sartuko dugu langostinoa, piper berdea eta tipulakin egindako naski bat. Taupada saltxa botako dugu. Ostra, goxo ziokau. Bai. Eta hau sartuko dugu labea zuzenean. Krujinte puntutxo hori emateko. Egingo duguna da, bogabantia edo bakandua, brazan sartu. 2 minutu. Egingo duguna da, abakandua, briotxan barnean sartu, bai? Sin miseria, sin Ongi esana, venga, fuera, dena barrura. Wasabi tobiko pixka botako diogu. Wasabi tobiko? Bai. Eta baratxurian lore bat. Ze ona. Usua? Boa. Baina ikusi berkoa jendia ez esaten duen ganbuan. Horixen, seguro ona dagoela ez, kristona. David! Zer bat izan da, benetan, Haupa taupada, venga, aio, gero arte! Taupada jatetxeak lortu du nire kalitatezko seilua. Gora, taupada! Hau da, taupadako simboloa. Ze izena jarri zioten bezeroek nire lagun honi. Ete, Kroi edo Josemari. Kroi, zuk uste duzu Kroi dela? Josemari. Berak esaten du Kroi. Ez da Josemari. Kroi esan du! Kroi jarri diotek. Hartu, oso goxua da. Non arrantzatu daiteken abakandoa? Oipa, galderari begira, kuidao. Abakandoa. A. Urumea ibaian. B. Kantauriko kostaldean. Eta C. Guadalquivir. Zuk pentsatu, non? De Barcelona, izan berko. Ezin dut el komodin dela llamada eman? Bai! Asmatu duzu eta probatu, ea gustatzen zaizu. B. Alaxe da! Parrillan sartu du abakandoa. Oso goxua dago. Oso goxua dago. Erra da, hori entzun nahi non. Taupada tabernak hori dakate eslogan bat. A. Esperientzia gastronomikoa paregabea. Vale. B. Sukaldetik bihotzera. Vale. Eta C. Añañan eta dena jan. Zuk ezkendu begira da pintxori, Bai, nik uste dara sukaldetik bihotzera. Gustatzen zaizu eslogan hori? Bai. Bigarrena igual. Bandejatik zure tripara. Basmatu duzu osongi sukaldetik bihotzera. Bai, alaxe da! Alaxe da, hori ondo. Osua. Eutxi horreri. Kartzea noa gaina. Horregatik aperitibo. Zuri guapa, ongi segi? Aio, gero arte. Mila esker, aio.